Euskal Herriko Unibertsitateko soziologoa da eta demografian aditua gainera Marta Luxan, eta arekin egin nahi genuke bat. Luxan Andrea, egunon? Egunon. Europaren 21. mendeko arazo nagusia alda arazo demografikoa zure ustez? Nire ustez ez, nire ustez demografia edo portaera demografikoak ez dira arazoa. Portaera demografikoak dira, bizi garen gizartean gertatzen diren prozesu batzuk lotuta daudenak, beste prozesuekin, eta arazotsuak bilakatu daitezke horiek kudeatzeko moduak, baina demografia bere horretan ez da arazo bat, eta oso larria iruditzen zait gainera horrela irakurrita izaten dela gehienetan, ez? Arazo ez beraz, orduan horrek demografia sortu litzakela arazoak bai, baina demografia bere horretan ez da arazo, hori da esaten ari zarena? Bai, esan nahi dudana da, bizi garela badakigu, badakigu ze eszenarioan gauden, 3 milioi pasatxo dituen herrialde batean, oso jaiotza tasa basuak, baina oso heriotza tasa basuak ere, eta zahartze demografikoari buruz hitz egiten da askotan, baina beste batzuk nahiago dugu biziraupenaren demokratizazioari buruz hitz egitea. Hau da, daukagun herrialdea horrela dela, alde batetik, guztio daukagulako luzeago bizitzeko aukera eta printzipioz hori, eta osasun baldintza honetan baldin bada, ez genuke arazotzat irakurri beharko, nik uste dut, orokorrean berri pozgarria dela, Orduan, gero horren ondorioak zeintzuk diren, hori ez dakit aztertu behar den zerbait gertatzen dena da, askotan datu demografikoak erabiltzen direla nire ustez maltzurkeriz edo, eta oinarritzat hartzen ditugula, berez, ez dakit, erabaki politikoak diren gauza batzuk justifikatzeko. Hori dela adibidez nire iritzia pentsio sistemaren sostengarritasunaren inguruan. Azkenean, pentsio sistema kontributiboa denala ez erabaki politiko bada. Kontributiboa izatea edo izan dezan nahi baldin badugu ere, arazoa momentu honetan ez dago demografian edo ez dago belaunaldien kopuruetan, baizik eta bagaude ni bezalakoak baby boomen jaio ginen horiek, lan merkatuan eta asko gara. Berez, horri dagokionez egiten den irakurketa ez da egokia, gertatzen dena da jende asko ere langabezian dagoela. Orduan, iruditzen zait, hori demografiari buruz hitz egiten dugunean eta kontuz ibili behar dugula, tentuz eta begiratu datuei eta hortxe ikusi ze gertatzen den. Momentu honetan, adibidez, Bartzelonan dagoen Centro de Estudios Demografizetik azken urtetan asko idatzi dute honen inguruan eta aipatzen dutena da, arazoa egotekotan, merkatuan egongo litzatekela. Eta ez horren beste, jaiotzen jeitxieran bestalde dela gauza bat, jakin badakigula urrengo urtetan, mantenduko dena. Ze guraso izateko adinean dauden horiek, nolabait hor sartzen ari diren horiek gutxi dira. Esan nahi duen nire belaunaldiarekin konparatuz, gu ginela asko. Beraz, hori aurre ikusi leiken zerbait da. Horrek sortzen badituela ondorio batzuk? Bai, noski baietz, nire ustez momentu honetan gure gizartean daukagun arazo bat, eta hori bai, arazotzat izendatuko nukela da, zaintzekin zer egiten dugun, bai, eta zaintzekin zer egiten dugun erabakitzeko, hori begiratu beharko zaio bai merkatura, momentu honetan, eta hau migrazioekin lotura du, iruditzen zait, pertsona batzuk esklabutza egoeran daudela, eta horren inguruan ere pentsatu beharko genukela, begiratu beharko zaio estatuari, estatuak zer laguntzak eskaintzen dituen, nolakoak diren, eta ze uste duen familiaren esku, eta nire ustez ere begiratu beharko diogu komunitatei, eta pentsatuz nola irudikatzen dugu guk, gure zahartzea. Migrazioak aipatu dituzu. Daudelako. Bai, migrazioak aipatu dituzu, eta nolabait ere, migrazioak adibidez zaintzalanetara aritzen den jende asko dago. Nolabait ere, Euskal Herrian jaio ez dena eta gure artera etorri dena, baina migrazioaren beste alde batera izan liteke guk ere migratzen dugu, eta Euskal Herritik, hainbat beste herrialdetara, munduko beste herrialdetara ere, joan dira, talentu duna gainera, lanera agian. Hori ere demografia da, eta horri buruz ere hitz egin beharko genuke, esaten duzu, demografia hitz egiten dugu jaiotze eta heriotza tasei buruz, eta oso gai konkretuekin, pentsioak adibidez,
Baina badauzka beste adar batzuk ere, ez? Eta migrazioa da bat, datozen da, baina gu bagoazen ona ere, bai. Bai, baina gertatzen dena da gu bagoazena ere badela edabideek asko auspotu duten zerbait, baina ez dena erreala, datuei begiratzen baldin badiegu, ez da gertatzen orain dela ez dakit 10 urte, 20 urte gertatzen ez den zerbait. Eta orduan, horre berriz, ari gara datu demografikoak erabiltzen eta gauza batzuei buruz hitz egiten eta beste gauza batzuei buruz ez hitz egiten, ez? Orduan, bai, noski, jendea badijoa, baina eta guztiok ezagutuko dugu gure inguruan, ez dakiz lagunaren seme-alaba ez alde egin izan duena, hemen enplegurik topa ez duelako, baina hor merkatuari buruz hitz egiten ari gara berriz, bai? Orduan, alde batetik, joaten diren gazte hoien kopurua ez da, iruditegian, ez daukaguna bezain handia, eta bestalde horrek ez dauka, edo horren oinarrian ez dago gazte asko dagoenik, justo orain ez kontrako momentuan gaude. Gazte, gure aurreko belaunaldiekin konparatuta gazte gutxiago dago. Hor ez badago merkaturatzeko aukera, beste zerbait da, ez da demografia. Irudipen daukat guk buruan daukagun argazkia, agian jaso duguna, edo kontatzen duguna, eta gero benetan denaren artean badaudela arrakala batzuk, badaudela alde batzuk. Zuk 5 lerroburutan edo 4 lerroburutan, ze argazki demografiko egingo zenuke momentu honetan Euskal Herriarena? Ulertu ezagun zein den egoera? Nik esango nuke bizi garela, lehen esan dudana, ez? 3 milioi pasatxo duen herrialde batean, oso jaiotza tasa bajuak, oso heriotza tasa bajuak, baina jaiotza tasa baino pixkat altuagoak, horrek esan nahi du hazkunde demografiko egotekotan migrazioen bidez izango dela, eta baita ere, askotan ahaztu egiten zaigula oso herri heterogeneoan bizi garela pentsatu, dentsitateari begiratzen baldin badiogu, Bizkaian bizi direla kilometro karratuko 500 pertsona baino gehiago, eta Zuberoan 20 baino gutxiago. Eta gero ere, bestelako gauza batzuetan adibidez asko hitz egiten dugu, bizi itxaropen oso luzea dugula, baina hartzen baldin badugu, Bilbo hiriaren inguruan dagoen metroa, eta juten baldin bagara Bilbo sarretik, aretaraino, 8 urteko aldea dago. Beraz, hor daude ezberdintasun sozialak eta horiek ere eragina dute bestelako portaeretan, ez bakarrik demografikoetan. Eta datu hauen erabilerarekin kritikoa zarazu? Nola erabili beharko liratekeela iruditzen zaizu? Zer egiten da gaizki? Niri iruditzen zait, askotan erabiltzen dela adin egitura antolaketa sozialarekin zerikusia dituzten beste gauza batzuei buruz ez hitz egiteko. Esan nahi dut, gauza badela pentsatzea, zergaitik hitz egiten dugu bakarrik pentsioei buruz. Eta kontribuzio, enpleguaren bidez egiten diren kontribuzioei buruz. Eta ez dugu hitz egiten, hirugarren adineko horiek egiten dituzte bestelako kontribuzioak ala nola ilobak zaindu, ala nola beraien bigarren etxea seme-alabai utzi bizitzeko, ez dakit. Esan nahi dut, gizarte honetan ekarpenak egiteko modu asko daude, enpleguaren bidez egiten diren kotizazioak ez da modu bakarra, eta uste dut adin egiturari bakarrik begiratzen diogunean horretara jotzen dugula. Eta baita ere, iruditzen zait batzutan asaldatzen garela jaiotza tasak jeitsi direlako, eta ez dugula kontuan hartzen, altuagoak izango balira, ziurrenez, 20 eta 25 urteko jendeak guraso izaten ari delako izango litzatekela, eta segurazki, horiek ezin izango lituzkete beraien umeak mantendu, beraz, aitona amonak egongo lirateke baita ere karga hori sostengatzen. Orduan, iruditzen zait ere, pixkate, tentuz jokatu behar dugula, demografiari gauzak eskatzen dizkiogunean eta ez ditugunak, ez uraragizko pertsonak ikusten hor. Batean, ari gara eskatzen agian gerora, batere gustako izango ez dugun zerbait. Ez ditugu imaginatzen, gure, ni ez nahi zama, baina gure seme-alabak 20 urtekin guraso izaten, ez da egoki gizarte honetan. Igual beste batzutan bai, baina. Orduan, nik uste dut hori, prozesu demografikoak gizartearen baitan kokatu behar direla, eta ikusi behar dela prozesu demografikoengan, gizartean dauden gertatzen diren gauzak, adibidez, ze zaila den etxe bizitza bat lortzea, eragina duela, eta baita ere, nolabait, demografiarekin gertatzen diren gauzak, eragina dutela bestelako gauzetan. Hau da,
askoz ere bizi luzeagoa daukagu eta horren kontziente gara, ez? Nik ez dakit nire aitona zenari galdetzen nion zuk noizbait pentsatu zenuen 80 urte biziko zenuenik, erantzuna zen ezetz. Eta pertzepzio hori izateak ere aldatzen du, ez? Bizitzarekiko daukagun jarrera eta gauzak egiteko daukagun egutegia nahi baldin baduzue. Orain, ez, badakigu seguraski, ez, izango ditugun seme-alaba horiek bizi izango direla nagusi izan arte, ez? 20. mendearen hasieran, ez, biztanlearen 150 15 urte bete aurretik hiltzen zen. Orduan, uste dut guzti hori kontuan izan behar dugula demografiari buruz hitz egiten dugunean, eta ez bakarrik begiratu, ez, adina egiturari eta ez dakit zehaztasun gehiagorik gabe. Horrek ezer gutxi esaten digu, ez? Argi dagoena da, ez direla datu soilak edo datu horietatik irakurketa asko egin litezkeela eta gaiaren konplexutasuna argi eta garbi gelditzen dela, ez?